Arratsaldeon eta ongietorri guztiok. Abendua Andre Mariaren hila da. Bera da itxaroten dakiena. Bera da itun berriaren kutxa, jaunak garbi eta eder prestatua. Berari begira ikasten dugu eguzki berria onartzeko bidea egiten. Gaur, gainea, seminarioaren eguna dugu. Hauxe dugu goiburua, artzain misiolariak. Gure apaizgaiak Kristo bezala artzaionak izatea nahi dugu eta artzain misiolariak gainea. Berri ona toki eta egoera guztietara eramango dutenak. Otoitz egingo dugu guztien alde eta beraien heziketarako izango da gure diru bilketa. Ospa dezagun pozik amaren jaia, jainkoa goretziz eta eskerrak emanez. Horrek lagunduko digu egu berria prestatzen. Zeru eta mundua zurekin posturik. Kanta, kantari gaude, bihotza zuzurik. Agur, agur, agur Maria. Agur, agur, guztiz garbia. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, ongi etorriak, zenideok eukaristia ospatzera, Maria Sortzez Garbiaren festa undila ospatzen dugu gaur, eta askok jakingo dezuenez ja, gaur eguerdiko 12 notizi bat izan dugu gure Elizbarrutian, gure gotzaia, Don Jose Inazio, aita zainduak Orihuela eta Alicanteko gotzai izendatu duela, eta beraz, aldaketa daukagu, gure gotzaiaren aldaketa daukagu. Eta oraindikan ez dakigu nor etorriko den gure Elizbarrutira gotzai bezala. Gaur 12 berak rueda de prensa eman duan seminarioan, eta notizi hori eman digu, eta eskatzen zigun, otoitz egiteko bai bere alde, eta baita ere etorriko denaren alde. Hori egingo dugu. Eta baita ere berak eskatzen zuen egun honetan seminaristen alde otoitz egiteko. Bueno, eskainiko dugu baita ere eukaristia hau intentzio horrekin. Jainkoari eskerrak emanez, 12 urte egin ditu gure artean Don Jose Inazio gotzaiak, eskerrak ematen diogu jainkoari, eta baita ere eskatzen dugu orain, eskerronez baita ere, jainkoari gotzai berri bat bidali diezaigula, eta bere alde ere otoitz egiten dugu, eukaristia honen bitartez. Eta apaltasunez, presta gaitezen orain eukaristia ospatzeko, jangoikoari barkamena eskatuz. Jesus jauna, zeure herria salbatzeko Maria Virginagan gizon egin zinena. Erruki jauna. Jesus jauna, gizadiaren itxaropen guztiak betetzera etorria. Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, zeure ama bekatutik garbi eta graziaz betea egin zenuena. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Eta pakea lurrean haren gogoko gizonei,
haina hundita eder zaitugulako, gora zu, bedeinkatua zu, gorezpen zuri, auspezagur eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna, jauna zeme bakar Jesu Kristo, jainko jauna jainkoaren bildotz aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna, zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna, zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goigoikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, egoitza egokia prestatu zenion zeure semeari Maria Birjinaren sortze garrebiaz, eta honen semearen eriotza aurre ikusirik garbi gordezen nuen bekatu guztitik ama. Egizu Maria Birjinaren otoitzari esker, gu ere zugana garbi irits gaitezela. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Hasiera liburutik. Adamek zuaitzetik jan ondoren. Jainko jaunak dei egin eta esan zion, non zara? Hark erantzun, zure oinotza baratzean entzun dudanean, beldurtu eta gorde egin naiz. Larru gorri nengoelako. Jainkoak esan zion, eta zein jakinarazi dizu larru gorri zeundela. Galarazi nizun zuaitzeko fruitua jan aldezu. Gizonak erantzun, laguntzat eman zenidan, emakumeak eskaini dit frutua, eta jan egin dut. Orduan, jainko jaunak esan zion emakumeari, zer egin duzu? Emakumeak erantzun, sugeak engainatu nau eta jan egin dut. Orduan, jainko jaunak esan zion sugeari, hori egin dualako, madarikatua izango aiz, abere guztien eta basapizti guztien artean. Sabel gainean ibiliko aiz arrastaka, eta hautsa jango duk eure bizitzako egun guztietan. Elkarren etzai egingo zaituztet, hi eta emakumea. Ire eta haren ondorengoa. Honek burua zapalduko dik, eta ik orpotik helduko diok. Gizonak bere emazteari Eba ezarri zion izena, bizidun guztien ama delako. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari, kantu berri, egin bain ditu, hainbat harrigarri. Kanta jaunari kantu berria, ekintza harrigarriak egin bai ditu. Garaipena eman dio bere eskuinak, bere beso santuak. Kanta jaunari, kantu berri, egin bain ditu, hainbat harrigarri. Bere garaipena ezagutarazi du jaunak, bere salbamen egintza agertu nazioen aurrean. Ez da astu bere maitasunaz, Israel herriari dion leialtasunaz. Kanta jaunari, kantu berri, egin bain ditu, hainbat harrigarri.
Paulo apostoluak Efesotarrei egindako gutunetik. Bedeinkatua izan bedi jainkoa, Jesukristo gure jaunaren aita, zeruan Kristoren bitartez, espirituaren era guztietako ondasunez bedeinkatu gaituena. Kristogan aukeratu gintuen, mundua sortu baino lehen. Santu eta errugabe izan gaitezen, beraren aurrean maitasunez. Bere onginaiak eraginda aurre zuen erabakia. Jesukristoren bitartez gu seme alabatzat hartzea. Bere seme maiteagan eskuzabal eman digun doain zoragarria. Gorespen kantu bihur dadin berarentzat. Kristoren bitartez gara oinordeko gu ere. Israeldarrok lehendik Mesiasengan itxaroten genuenok. Gauza guztiak berak nahi bezala egiten dituen, jainkoak aurrez aukeratu bai gaitu. Bere asmoaren arabera, beraren aintzaren gorespen kantu izan gaitezen. Jaunak esana. Aleluia, Postu zaitez, Maria, graziaz bete hori, jauna zurekin, bedeinkatua da, zu bedeinkatua emakumeen artean. Aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan, Gabriela ingerua bidali zuen jainkoak Nazaret zeritzan Galileako herri batera, Virginia batengana. Virginiak Maria zuen izena eta Jose zeritzan Daviden jatorriko gizon batekin eskontzeko hitzemana zegoen. Aingeruak Mariaren etxean sartu eta esan zion, postu zaitez, graziaz bete hori, jauna zurekin. Ikaratu zen Maria hitzaiek entzutean, eta pentsatzen jarri zen, zer izan ote zitekeen halako agurura. Aingeruak esan zion, ez beldur izan, Maria. Jainkoak gogoko zaitu. Begira, zabelean sortu eta semea izango duzu, eta Jesus ipiniko diozu izena. Handia izango da, goigoikoaren seme deituko diote, eta jainko jaunak bere aita Daviden errege aulkia emango dio. Jakoben herriaren errege izango da beti, eta haren erregetzak ez du azkenik izango. Mariak esan zion aingeruari, nola gerta daiteke hori ez bainaiz inongo gizonekin bizi? Aingeruak erantzun zion, Espiritu Santua jaitsiko da zugana, eta goigoikoaren indarrak bere itzalpean hartuko zaitu, horregaitik zugandik jaioko dena santua izango da, eta jainkoaren seme deituko diote. Ara Elisabet zure aidea ere, haurdun dago bere zaharrean, eta 6 hilabeteko dago agorra omentzena, jainkoarentzat ez baida ezer ezinik. Mariak orduan, ona hemen jaunaren mirabea, gerta bekit zu diozun bezala, eta ingeruak utzi egin zuen. Jaunak esana, Errab zuri jauna. Maria Sortzezgarbiaren festa honek agertzera ematen digu Mariarengan, jainkoak guretzat ere nahi duena, eta gure itxaropena beraz, hemen daukagu ez, Mariarengan. Maria da gizakietan, santana, graziaz betea, eta hori nahi du guztiontzat jainkoak. Eta hori nola, dudarikan gabe,
Egia da, era desberdinean guretzat Mariarengan egin zuena. Mariarengan graziaz bete hori, santidade hori, hasiera-hasieratikan eman zion Jainkoak. Oda, kontzepzio momentutikan, Jainkoak sortu zuen momentutikan, ez zu nahi izan pekaturik izatea Mariak. Bera, beti egon zan, Jainkoaren maitasunaz betea. Eta gero bere bizitza guztian, baita ere Jainkoak eskatu zion guztiari bai esan zion. Eta ez zun errez izan, gaur ikusi dugu evangelioan, nola ingeruak esaten dionean, ordun geldituko dela, azkenean bera baietz esaten du. Eta etzen izan berantzat ere erreza hori ulertzea eta berak bai esan zun. Eta Jainkoaren grazi hori beragan izan zun betidanik, hasiera-hasieratikan. Guregan era desberdinean egin nahi du Jainkoak, gu pekataria gea. Eta gaurko irakurgaiak entzunda, hor konturatzen gea ez, zergaitikan geran pekatari. Gure lehen dabiziko gurasoak, Adan eta Ebak, pekatu egin zutelako, eta horrek guretzat ere kontsekuentzi batzuk izan ditu. Pekatua zer da? Ikusi dugu lehen dabiziko irakurgaian, nola Adanek eta Ebak jaten duten zuhaitz debekatutikan. Zuhaitz debekatu horrek zer adierazten du, pekatua dena gure bizitzan, gure kontzientziaren kontra zerbait egin, esan edo pentsatzen dugunean, dakiguna geizki dagola, baino egiten dugu, edo esaten dugu, edo pentsatzen dugu, hori da pekatua gure bizitzan. Hori da pekatua, ez? Juzgatzen dugunean horbait, pentsamentu txarremat izaten dugunean, zerbait injustiziz egiten dugunean. Hor dago pekatua, hor dago guregan ere pekatua. Hori egin zuten gure lehendabiziko gurasok. Zuhaitz hortatik jangazuten. Bazekiten zertzen ona, zertzen zuzena, zerrek egiten zuten bere gintza zertzen zoriontzua, zoriona, baino nahi izan zuten bere kontzientziaren kontra joan, eta egin zuten, ez zuten egin behar. Hori da pekatua. Eta hori guk, esperientzi hori, badaukagu. Horregaitikan esaten dugu, pekatari gera, pekatu egiten dugu. Eta hori gertatu zitzaien Adan eta Ebari. Eta hori egin zutenean ze gertatu zitzaien? Jainkoaren beldur ziran. Kuriosoa. Lehen Jainkoa etortzen zitzaien, paradizura, beraiekin egoten zan, beraiek gustora, eta pekatu egiten dutenean, zerbait beraien kontzientziaren kontrako hori egiten dutenean konturatu dira, zer egin duten, eta Jainkoaren beldur dira. Jainkoa ez da aita bat, baizik eta badiru direla juez bat, ez? Epaile bat, datorrena beraiek epaitzera. Hori da pekatuak eramaten gaitun engainura. Pentsatzea Jainkoa orain gure kontra dagoela, pekatu egin dugunean. Eta gu bijilatzen dagoela eta kastigatu behar gaitula. Hori da pekatuak eramaten gaitun gezurrera. Eta horregaitikan bildur zuten, eta eskutatzen dira. Eta Jainkoak esaten dira, baina zergaitik eskutatu zeate, zer egin dezue, pekatu egin dezue. Eta polita da ikustea, nola Jainkoak hasiera-hasieratikan pekatuari ipintzen dion soluzioa. Promesa egiten du, ez? Genesiko liburu hortan azkenean esaten zaigu, esaten dio deabruari, ez? Zugeari, esaten dio, ni jarriko dut, zu eta emakumearen artean, desadostasun hori. Hau da, berak zapalduko zaitu bere hankarekin. Eta hor, anuntziatzen du Jainkoak pekatuaren garaipena, pekatuaren kontrako garaipena. Hau da, salbatzaile bat bidaliko digula. Eta hori emakume baten bitartez izango dela. Eta hori, deno badakigu, noiz eta nola gertatu denez, Jesukristongan. Eta emakume hori da Maria. Eta hor entzun dugu ez, evangelioan, nola Maria, jasotzen duen aingeruaren notizi hori, Jainkoaren ama izan behar dula, eta berak hori jasotzen duenean, baietz esaten du, eta Jainkoaren semea, Jesus, mundu ontara dator gu salbatzera. Ja kumplitzen da
kumplitzen da Mariarengan, sortzez garbian, emakume hortan ja, hasieratik ja jainkoak pekatu, gizakia pekatu egin zuenean ja anuntziatu zuen hori betetzen da Mariarengan. Mariaren bitartez datorkigu gure salbamena. Beraz, guzti honekin zer erakusten zaigu? Bueno, gu pekatari gea, pekatu egiten dugu. Eta aitortu beharra daukagu, apaltasunez, pekatari gerala. Eta pekatuak eramaten gaitu baitere, apalak izatera. Ez pentsatzera, perfektu geranik. Ez gea perfektuak, pekataria gea. Eta pekatuaren aurrean zer egin dezakegu guk? Guk gauza gutxi. Zer egin behar dugu? Jainkoaren gana jo. Jainkoa dator gu salbatzera. Mariaren bitartez etorri zaigu. Pekatuak eramaten gaitu askotan jainkoagandik eskutatzera. Pentsatzera, jainkoa ez dugula behar. Hori engainua da. Hori ez da horrela. Jainkoaren beharra daukagu. Jesukristo da gure salbatzailea. Mariak ekarri digu gure salbatzaile hori. Beraz, jaso dezagun. Jainkoaren eta Jesusen salbamen hori. Bera etorri da gure pekatuak bere gainartzera, berak salbatzen gaitu. Beraz, ez dezagula bizitza honetan alegindu gure pekatuak geuk eramaten. Horrek egingo gaituna da puskatu. Hau da, Jesus etorri da gu salbatzera, gure pekatuak bere gainartzera. Beraz, gure pekatuak eman diezaizkiogun Jesusi jainkoari barkamena eskatuz. Eta berak bere gainartzen ditu eta gugatik ordaintzen du bere bizitza gurutzean emanez. Eta horregu askatzen gaitu. Eta ematen digu aukera, salbamen bide hortan bizi izaten. Hau da, pekatuak, txarrak gure bizitzan badauka soluzioa. Askotan pentsa dezakegu, gure bizitzan gauza askok ez daukatela soluzioa. Gertatzen zaizkigun gauza askok. Pentsa dezagun, evangelioan entzun duguna, jainkoak Mariari esaten diona. Jainkoarentzat ez da ezer ezinezkoa. Ez da ezer ezinezkoa. Mariari ere, jainkoak edo aingeruak esaten dionean, aurdun geldituko zea, eta nola gertatuko da hori galdetzen du berak. Egia da, bera galdetuzun, pertsona prudente galdetzen dulako, duda dituenean, eta galdetu beharra dago. Zebera, segon konprometitua, baino virgina zan, eta virgintasunean bizitzeko asmoa zeukan gainera, eta orduan nola gertatuko dori Espiritu Santua etorriko da zugan. Eta Espiritu Santuaren indarraz, mirari bat gertatuko da, eta zure sabelean jainkoaren semea gizon egingo da. Eta esaten dio, eske jainkoarentzat ez dago ezer ezinezkoa. Gure bizitzan ere sinesten baldin badegu, konfidantzaz jainkoaren gana juten baldin bagea, gerana aitortu zapaltasunez, jainkoak mirariak egingo ditu gure bizitzan ebai. Lehen da bizi, pekatutikan askatuko gaitu, eta gero mirarik egingo ditu. Jainkoarentzat ez bai dago ezer ezinezkoa. Beraz, bere eskuetan jarri behar dugu gure bizitza Mariak bezala. Hortara, gonbidatzen gaitu jainkoak egunero. Guk ere Mariaren antzera bai esan behar diogu, Jesusi, behin eta berriz. Eure bizitza bere eskutan jarriz. Hemen dago, Mariak esaten dio, hemen da, zure mirabea, zure esklabua, egin dadila zuk esanan ere bizitzan, hori egin behar dugu. Eta Mariak hortara gonbidatzen gaitu eta hori erakusten digu gure ama bezala. Jarri gaitezen bere eskuetan, esan diezaiogun, eta berak erakutzi diezaiogun baita ere, beti baietz esaten jainkoari. Hala izan dadila. Eta aitortu dezagun gure sinismena. Sinisten dut jauna, sinisten dut jangoiko aita algustidun zerulurren egilea, sinisten dutaren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu, eta Andre Maria Virginiagandi jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta biratua izan zena. Infernuetara jeitsi
eta 3. egunean hien artetik piztu zena, zeruetara igo eta jangoiko aita alguztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handi biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Sinisten dut jauna, sinisten Andre Mariagan gizakien salbamena hasi zuen jainkoari ekar diezaiogun jaunaren bidera ateratzeko indarra eta laguntza. Salbamenaren betea Mariangan aurre ikusi zuen jaunak. Lagun ezagula Elizako kide guztioi Kristoren amaren edertasuna islatzen. Egigun otoitz. Torbedi zure reinua, etorbedi zure reinua. Andre Mariarengan salbatzailea ernarazi zuen Espiritu Santua berak mundua bete dezan, eta gizaki guztiengan jainkoaren erreinurakiko gogoberoa sortarazi dezan. Egigun otoitz. Etorbedi zure reinua, etorbedi zure reinua. Andre Mariaren antzera, jainkoaren aurrean lanerako prest agertuko diren apaiz bokaziodunak gure elkartetan falta ez daitezen. Egigun otoitz. Etorbedi zure reinua, etorbedi zure reinua. Andrea Mariari begira berak bezala Kristo onartzeko prestatu gaitezen, eta haren jaiotzako jaia bihotzez ospaditzagun. Egigun otoitz. Etorbedi zure reinua, etorbedi zure reinua. Eta eskadezagun Josinazioren alde, gaur arte gure gotzain izan dena, orain Orihuela eta Alikanteko gotzai denaren alde, baita ere eskatzen dugu Orihuela eta Alikantere Elizbarrutiaren alde eskatzen dugu, eta baita ere gure Elizbarrutiaren alde, ondikan ez dakigu zein izango den honea etorriko den gotzaia, bere alde eskatzen dugu ja, presta gaitezen baita ere gu gotzai berriari harrera egiteko eta ilusioz eta itxaropenez jasotzeko. Eskadi ezaiogun jaunari, etorbedi zure reinua, etorbedi zure reinua. Jainko algustiruna eta errukitsua lur honetako gauzen ardura ez dezagula eragozpen izan zure semeari bidera gogotzu irteteko, eta eraman gaitzatzu jainkozko jakinduriaren irakaspenez zeure semearekin bat egitera. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan, bedinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du orain ekar dizun ogi hau lurraren indarrak eta gizoalean asortua, egingo zaigu biziaren ogi.
Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ardoa, mahatzondoaren indarrak eta gizona lana sortua, hau egingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Onartu jauna, Maria Virginia doatzuaren sortzez garbiaren festaburua ospatzean eskaintzen dizugun opari salbagarria eta ura, aurretia hartutako zure graziari esker, erru guztitik libre izan zela aitortzen dugun bezala, libra gaitzatzu gu ere haren otoitzaren laguntzaz bekatu guztietatik. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jauna gan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari, Egokida eta zu. egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guzuri eskerrak ematea jauna eta guzti zantu, jainko algustidun beti ereko horri. Maria Virginia txit doatzua jatorrizko bekatuaren kutsu guztitik garbi gorde baitzenuen eta zeure graziaren betea zedertu. Zeure semeari ama berdingabea emateko eta harengan adierazteko Elizaren hasiera, Kristoren emaztea, zimurrik eta errurik gabea eta guztiz ederra den Elizaren hasiera. Izan ere, Virginia garbi honek eman behar zigun semea, gure bekatuak garbituko zituen bildotz errugabea. Ura, bera aukeratu zenuen guztien artean, zure herriarentzat grazia lortzeko laguntzaile eta santutasunaren eredu miragarri. Horregaitik aingeru taldeekin batean goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka, zure diztira, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada, santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliza harturik, ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza da eta. Tunberri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Eta Kristu zarela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona.
Horregaitik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez saldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita zainduarekin, Jose Ignacio gure Elizbarrutiko administradorearekin, eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gogoan ditugu Antonio, Emili eta Ricardo, Gemi eta familian hildakoak, Maritxu eta Lauri. Eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki sakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia irits dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldurgabe kanta dezagu. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun honetako barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegu ezkero. Ez gaitzatzuten kaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu, jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez zure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Hangoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatua,
Ona hemen, jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, mai ontara deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina ezazuniz bat eta sendatuko. Ez beti, Jesus maitea, gure bihotzaren jauna jabea. Jesusen bihotza dago zuturik, maitasuna gertzen alde guztitik. Izan zaitez beti, Jesus maitea, gure bihotzaren jauna jabea. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, Maria Virginaren sortzea jatorrizko pekatutik garbi gorde zenuen miragarriro. Hartu dugun sakramentu honek zendaditzala gugan bekatu horren zauriak. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta
egun ona pasa dezazuela, festa ederra opa dizue denoi. Jaso dezagun orain bedeinkapena. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, Eskerra jainkoari. Agur Jesusen ama, Virginia maitea, agur itxasoko izan, izdiratzan. Agur zeruko egun.